eskerrik asko. Eta lehenik eta behin erronka edarra dauka, Rosa Amosostien hitz egitea. Gustokoa da hitzaldi izan, esan duen bezala beinatek, ingo eta apurua sarreratxo bat, eta gero izetzen, joan gana azaltzen Arinmendi ikastolan, Rafael Cristobalekin hasi nintzen ibilbidea itzen aurrezkuntzan inguruko espazioak eta lantzen, eta gaur egun jarritzen dutela lantzen, ez? Eta lehenik eta behin jarri dauen argazkisa izen da familia batera, ama bere umiakin, baina umi euki aurretik guztiok itzen dauena lehen gotize da forma. Guraso bezala umi etorri aurretik formatu minazni aita edo ama izateko. Orduen ja irakasle papel bat hartzen abila, hau da orduen lehenengo ikastola. Umi etorri aurretik bebai lehenengo lan eitzen duten lazen ja, espazioa, nire etxia, antolatu atsegina, seguritaldetik eta erosotasun aldetik umiei be prestatu. Orduen ikastolian etxia da nabe nire etxia da. Eta azkeni baina umia dator, izango zen nire ikaslea eta familia artean ja proiektu bat hartzen du. Eta proiektu horretan eukibuena da argi, zenolako perfilakin, edo amaierako perfila etxetik urte denien nahi dugun gure seme alabak eukitzi da. Egertatzen da, umia datorrela oso ondo, baina azkenien, guraso geixena bezala lehena joan bigare. Orduen etxe hortan daukoen proiektu hori, ikusi gau, ze ikastoletan partekatzen da, ez? Azkenien nik etxien daukaten kultura hori, erapaintze modu hori, etxekua, ni daukaten proiektua, joan minazena ikusten nire inguruan zelekutan dauen. Eta hor ja sartzen diez, ikastolak ezagutzen duen bezala. Eta hemen ikusten dugu, ikastolak gezoi batekin, proiektu batera doiala, eta donok uste dut, atzoko itzaldearen ondoren, daukoen proiektua da Martak aukeratu zagoena, hirugarren eredua, ez? Ikaslearen aimailerako perfila. Nire seme alaba gurot, proiektu hortan sartzia. Eta ikastoletan ikusten duena da, daukoena zutabe gehiago daz, baina lau zutabe garrantzitsua diela bat dela eraikina, ikaslea eta irakasle erdisen jarri ditugu, eta beste bat ikasmateriala. Eta leheneni eta laugarrenien hor diseinua garrantzia du izadoko. Rosan Posebe markatu dauen bezala. Azkenien bada, eraikina, sistema pedagogiko hortara egokituta egon bidala, eta ikasmateriala bebai edukiaz aparte, motibatun bida, batxekin izan bida, nik hartzeko. Eta esango zen, honen nahi dauena da, bere lana justifiketia. Baina ikusiko dauena da, 20. mendeko eraikin batzuk, sistema pedagogiko batei atxikituta da zela. Hemen ikusten dauena da, 1951 urtean, Hans Scharon, arkitekto aleman handixak, Jean Piagetek inzitun ikerkuntzen arabera, berakin zauen azan, eredu bat bezala, eraikin batin, bere ikerketa horri jorratzeko. Eta aurreratxu hau, gukin ditugun ikerketaren arabera, puntu asko, hemendik hartutzen die. Bada, Jean Piagetek esaten zauen, hau da lehen hezkuntzarako, 6 eta 9 urtietan, ume hori datorrenien eskolara eukibidauna da, bat puntua daukogena hemen, hor txertatuko ziren, eta emun bihotzagoena da ume horrei segurtasun bat. Etxeti dator, eta eraikin horrek, espazio horrek segurtasun bat. Horren forma, berezi batzuk erabiliko di, segurtasun hometeko, eta baita inguruarekin erlazio bat eukibidao. Gero, 9 eta 12 urtien, 2 puntu izango zen, hemen, bariketa matematikoak inbidau eta kontzentrazio handixak bidau, orduen Jean Scharonek itxan duena, espazio hori oso itxisain, konzentrazio jarriketako ikitzen. Eta hirugarren zatisa, hemen, humanistikoko arloak, 12 eta 15 urtean landu bidaue, orduen berriz bitzen dagoena da, espazioak ireki, kanpokoarekin inspirazio ero motivazio ekitzeko. Eta garrantzitsuena, Jean Piagetek esaten zauen, egozentrismo hori, intentsitatez geizteko, ona dela gu sozializatzea. Orduen Hans Scharonek erekin honen barrekaldien sortzen dituna die kalia, gorriz da zena, eta plazak. Umiak urteten dienien kanpora sozializazio hori edukitzeko, ez? Azkenien euran egozentrismoa, egon die mai batzudan jarritzen hori dana, urtetik kanpora eta erlazionatzen hasten die, kiretza bat hasten ditze, beste ikasle batzukin. Orduen bebai, empatia bat hartzen hasten die. Eta hori zezan, Jean Piageten ereduarekin bat etorriko zen eskola bat 1951. Eta hemen be aurreratxua hitz egingo izango da zelan ez dien pasillo linealak ero plaza linealak. Dana daz, zeharkatuta ero perspektiba zuzenak ez dira ikusten. Horrek azkenin miatze bat be piztu itzen dagoela.
Eta beste eredu batekin jarraituta hau da Maria Montessoriren metodologia, eta hemen Hermann Hesselberg holandesak Delfen inzauen eraikina. Eta hemen ikusten duena da, gela jarraitzen duen berdin izaten, baina Hansarenek erabilizauen pasilloak eta plazak, berak plazak erabiltzen ditu. Eta besteak izaten bazien, elkarkidetza bat ditzeko, Hermann Hesselberg egiten duena da, zerbait gisa hogetu. Plazak diagonalien zabaltzen die, dinamismoa bultzatzeko, baina baita material didaktikoa sartzen dago. Plaza horretan behu umia jolastu izateko. Ez da izan izen bakarri, espazioa, paseillo luze bat, egoten garela, baina aspertu itzen garela, ez. Itxen dutena da, espazio publiko hori be, niri aberastutia, niri hezkuntzan. Hori esan da, pasatuko ginen ja ikasmaterialetara, hau da gu jorratuko den biharluak, kasu hontan, eta hau da Aldo Baneik, izan zala Hermann Hesselbergen maisua, Bigarren Gerra Mundialian Holandan sortzen die, izan egoera oso latza, posgerra badala, eta ume honei guzti honei dara motivazio bat eukitzeko eta garatzen fateko pertsona bezala hori da importantia, bartzen dituna da espazio residual guzti honek eta jolas parkea bihurtzen dago. Eta azten dela sortzen da ikasmaterialak ez liburu bezala baizik, eta egitura batzu umia jolasien fateko, azkenien berabe ikasten joateko. Eta honek be gero, inditzugun ikerkuntzetan eta eskoletan, aurrezkuntzako pedagogia honetan, erabilingo dinea barrukaldien izango diren material honik ere egitura honek. Zaba, ikustu zoia atzekaldetik datorren bide badala, arkitektura mailan. Eta gero ja da, liburu bezala, hemen joan garen izen da apurba, Errusia aldera, mente hurrena aurten dela, eta Errusiar iraultzaren ondoren, gizaki berri hori ero sortzian egizabina, hemen itxen dobina dago zehauze interesgarri bat. Talde multidisciplinar bat. Jorten dan poetak, artistak, ilustradoriak, arkitektuak, eskultoriak, eta guztien artien nahi dabina da artea erabili ibilgailu bat bezala gizaki hori, hezkuntza hori garatzeko. Eta hemen ikusten da matematiketako liburu bat. Lehenengo okazioan ikusten da kenketa bat, keniru berdin bat, baina ilustrazioen arabera. Euran ideologiaren arabera jadabiltzena da liburu hori garatzen. Eta guzti hau esan da, ikusten dagoena da oso importantiena eta berabe aipatu dagoen eta gu lan itzen dagoenien be ikastolekin eta oso importantia da talde multidisciplinarrak egitea. Bat da, diseinatzaile bezala, gure kasuan aurrezkuntzan ikasleak azkenien ez dauko larri, ondiokan adin txikikoa dielako, baina egisa da Arizmendin eta beste ikastola batzutan lanin egon garena, lan oso handizen irakasle eta pedagogoen artean. Eta gurasuekin ondiokan nesto eukiolan harreman zuzeni, azaldu izan ditugu proiektuak eta, baina hor beti biltzen gale bergurasua izeuki bidabin diseinatzerako orden horrek espazioa. Argi daukona da salduin bidala, zatxik askotan gertatzen dena da diseinuen jaur inoztien etorte dela guraso bat, eta pentsetan dau txikik park diseinatuko zula, ez da eskola da, ikastola eta orden forma behin bidala apur bat eraikinaren inguruan. Ez baizik eta umearen inguruan oso ondo dau, baina eraikinaren inguruan be, informatin bida, zelako eraikina da eta zelako gauzak eskaintzen dituen eraikin horrek ero diseinu horrek. Ez eta da, bi norabidetakoa, behin diseinun jaunien, berriz be joaten da talde pedagogikora, eta horbe berriz be kontraste bat ditzen da, berrondo da bien diseinua, ez da bien diseinua, horrela aterateko. Eta guk estudizuen daukauen, kronograma barkatu ero lan metodologia izango zen. Lehenengotik, ikastolen aldetik izango zen pedagogia talde bat antolatzia, irakaslea, pedagoga, psikologo guztienen artien, arkitu da taldeakin elkartu, eta ikusi ze metodologia eta ze pedagogia erabilibidan eraikin hori diseinatzerako orduan. Eta hasieran izaten dela lan ordu eskaintzen dau, eskatzen dau prozesu guzti honin, baina ikusten honen zenbaitza oso ona izaten dela. Bai guztion partetik. Esan dauen bezala berak amaieran Rosan Bosek, eraikin bat inzeike oso ikusgarrisa, baina azkenien erabiltzen dauienak espadaue oso ondo erabiltzen eraikin hori, alperrik izan dela. Jarraiketa mozu metodologia antxinakuen erabiltzen, daukotzu erekin bat oso ona, baina ez da bila bere aprobetxamendu guzti ematen.
Eta sarrera hau ja, baina zentratuko garena da, egindako ikerkuntzak aldetik, horrezkuntzan, espazioetan, eta pedagogi honek, zelako espazioak eskaintzen edo eskatzen ditugu. Hemen ditugu taula hau, Rafael Cristobal edokona landuta ez, dala zenak, zen asko da zela, baina 8 dela garrantzitsuenak, eta bakotxa ze garaitan pizten da. Hor ikusten da, txikitzeko zana, ero apegokua 6 eta 7 hilabetien, piztu itzen dela, miatzekoa 5. ies egiteko zena eta beldurra 9. eta kidetzeko zena 2. urtean. 8 zen garrantzitsu horretatik 4 2. urtien pizten dira. Horretxik, erekin bat egiterakoen oso importantia da, espazio hori 2. urtekoa oso ondo pentsatuta egotia. Gero erasotzeko zena eta hierarkia zena 2 urterekin urtete esnatzen die, ero pizten die, eta zaintzeko zena eta sesurako zena 3 eta 5 urte artien pizten die zen horrei. Horrein guzti gara, 2. urte importantiena, gero 2. eta gero 3. Horren arabera. Eta eskumakoan, egongo diena da, egokipitzapen arkitektonikoa zen horrei garatzeko zelakoak izango dien. Eta fangoren apurka-apurka guzti horrek ikusten. Eta ezin garen ahaztu da erritmo biologikoak. Azkenien guztiodoko erritmo biologiko batzuk, badala loa eta atxenen aldia, beste bat izango zen elikadura, eta azken izango zen aldaketa eta garbitasuna. Horri be kontuten eukibidea eta zegoza asko da, bere referentziko zarrosan boxei bezan dauna komunena. Importantia da, ikasliai be guzti dakatze, komun batzu dugu, erosuak izatea da, konparaketak ez da izenego. Baina beti be esaten dut, bera lehen hezkuntzatik orutzen jaule eta gu azalduko bentartiak izin bat izango da aurre hezkuntzako. Asmoa dela, hau oinarri hartu, eta jakero apurka-apurka beste etapetara fatia. Eta zen horretatik, irte jakun bazkenien espazioak, basionik izango zen. Guraso txokoa imaginariuna erola segunea, auzoa agor eta kalea, topagunea gelak eta txokoak, gero irude egiturak, eta psikomotrizatate gunea. Guraso txokoan, hemen, esakigun, zeneka fan eta gero antolatu espazioa, ero lehenengotik espazioa izendatu eta esan zen lantzen dien, ez? Azkenien, bigarren bidea hartu dugu. Fangoren da saltzen da espazioa, eta espazio horretan zen landuko dien. Ordein guraso txokoan dagoena da atxikitzeko zena, ies egiteko zena. Hau da espazio zinterriesgarri bat, azkenien, ni etxetin oia nien, guraso nazen bezala, nire ikastolara, nire alabiakin, ero semiakin, azkenien ez dutena proiektu hartzerakoen guztoko jaten izango zen, ikastola hori gurtxire zantzeko idexen nire txigai, ez? Eta bertan nagoenien erosegotia. Orduen guraso bat, erosegoteko guk isladatzen du kafetegi bat desela izango zela. Bera umia ondo etorten bada, ero intentsitatea peguena jeitxitxe eukitzen bada, eta miatzeko gogo eukitzen bada, eta ikastolatik azten bada ibiltzen, eta nik eukitzen bot bil jurtxo hori, nire semia berrondi biliko da ikastolan, eta futbola gure bat ikusti aberresena funtzionatzen daue, eukitzeko lekua jarritxe egoteko, kafeteixa guren, nik ikusten du, nire semira alabia zelan da bilen, eta berak bilurren batero zerbait eukitzen bada, itzen dauena da alderantzizkoa. Buru altzetan dago, eta nire itxa hor dago, lasaino, eta jarraiketan du miatzen. Ez hori izango zen erosotasun apur bat. Hemen bilurra da betiko, haber guztu hartu bida bien gurasoak, eta gero ez da bien gure ikastolatik urten, baina hori eukitzen da barazu. Eta gero hemen beste bat izaten da, gulandu itzen dugu, 0-tik 6 asko, baina kasu batzutan begertatu izan jakuna da, 3-tik aurrera azten dela ikastolia. Eta gehienak autobusin etortzen diela. Ero gurasoak iztotzelako txien, baina denpora larri iztabeletzen orden espazio gelditzen da, berzelan landu kasu horreitan. Beste kasuistika bada, guraso txokoarena da, intensidadea hondizakin etorten bada umia ikastolara, eta ez da honei gure aldamenetik aldendu, miatzia pizteko, oso ondo egoten dena da, espazio horretatik beste umiak ikustia. Ordenen intentsitatea peguena jeisten hasten da, umiak ikusten beste ume batzu jolasten, miatzeko zena piztu itxe jatzo, eta purka-purka basiko dana da, gure aldamenetik joaten beste ume batzuna. Orden espazio nebe hori okibi dago. Bada, gurasoak ikustia espazio dana, baina baitxa ikusten abilen bitxarten espazio umiak be ikustia jolasten da biltzela.
Eta hau da, jarri dauena da, seguritate aldetik bermatzea, ez? Kasu honetan ni altu hona bemuren zuen nire ikusten eta nizu ikusten, baina ni jartzen manitzen lurraren nibelien, igual zailago izango zen nire ikustea. Orduan, guraso txokoa egon bidana da, gure pentsamenduz alturatxo baten perspektiba hori ikusi ahal izateko. Eta hemen daukoena da, gu diseinatutako bat, hau da, behatokero ikusgonia izango dela, gurasoak ikusiko dela espazio guztia, gurasoa joaten dienien, ikastolako orduetan, ez da izela izen espazio bat, ez da nahi erabiltzen, azkenen metokarratua garesteixa dela, erabilileke antzestoki bezala, eta gero aldi berien egitura bezala. Motrizidadea lantzeko goi erabilgarria da. Azken eskiadauko, rampaduko, joko ondo izango da. Hau diseinatu izan betiko ikastolarako, eta lerena ibiligitzen izan horioko herri ikastolarako. Hemen hasi zaina planteamentua honena. Eta gero bebai dana da, pego horren intenditzea da gesteko ondo egoten dira, altzariat gu deitzen dut zauen bezala, bat dela, arrainontze eukitxia, tortuga, eta bebai, zerbait balantzinak gero horrebe asko intentsitatea jetxitzen dago. Osea, pegoana. Eta honek altzariak eta, guk altzariak ditzen dut zauen, zare olako gauzai, bebai leku eukibi daube gurasatxokuan. Horrekin amaitxuta gurasatxokoarekin, pentsetan dagoena izaten da interesgarrixa gurasatxoko aldamenien begotia imaginariun bat. Umiak ez daulako oso ondo indo, apegoa daukalako aproaktiboa da. Beukitxea lekutxo bat, lasai egoteko, ikastola barruen zaz, baina leku lasai baten, umia igual apur bat deskantzetako, eroso jarteko, apego aldetik intensidad handitza badauko, igual imagen batzukin, soinu batzukin joan deixela jarteko. Orduen, hau konparatzen dugu, Nikolan ez da bat ematek gazela ditzen, baina ni konparatzen dut hau, nire aitzak, besteren batenak, osabak eteitzen duena, ez? Baskal hostien jarri telebista horrien dokumentalak dela doz ikusten animalizena, eta erdi siestia zabiltzela botaten loitzen dozula, ez? Eta momentua, eta interesan izatea, kamisetan dozinin kataia idartzatu itzen dira, ez? Jarte oso estera dokumentalak edo esteloak hartu itzen dira. Bezango zan imagen batzuk hori ondo, hautatutakoak, edo zein iztola bale. Eta musika bat izango zan, apur bat atsegina hori txeko. Eta gero da, gu geixen lanien jarraitzen hori, eta igual da, deformazio txik, atzo Federico Malpikakin ikusi egona, jotzen dozula beti dakitzunera, eta hau izen da guk zelan ikusten dauen ikastolia. Ikastolia guretza da, oso bat muruen, arkitektonikoeki, erigintzaldetik ikusitza, daukola bere kaliak eta plazak. Lotu hasieran esaten bezala Janxaronekin berak izola kali eta plazak. Gu horrekin lotzen dugu, eta hau da oso importantia zelan diseinatzen da, auzoa kale eta agora, miatze zena eta kidetzeko zena ondo piztu izateko. Aberazgarriz izateko piztuera hori. Eta hau konparatu dugu irigintzakin. Hau da hemen aldamenien dauna auzo bat da San Ignacio, Deusto, izango da, San Ignacio izango da, ez da giran Deusto ez, baina hau da ikusten duzue mugimendu modernuan egindako auzo bat. Da langile auzo bat, hemen naturia kontutan ez da azten ez darako ez, planteamentu honetan, da planteamentu militar bat, zaintza erreza itzen da, kalietatik ikustu kaledan ikusten dut, eta volumetri aldetik eta joku aldetik oso porria dago. Osea, miatze zena oso gutxi aktibetan dagoenek. Zaintzarako erreza da. Osea, ikusten dut eta ondo dago. Zertzea da planteamentu militarretatik atata erromatarren garaietakoa. Eta kaliak biolakoak izaten die. Eskala erraldoia, gizakiz ez dagoela kontutan harta, kalia be da rekta bat, hola ninja espazio guztia ikusten dut, eta honek ez duzta aktibetan larregi miatze zen hori. Eta kidetzekoa kasu honetan be oso gotza da kale hau. Ez da duten gogoa gelditzeko bat ematekin hitz egiten. Eta horren ondorioz gure deformazioz arkitekto murin olako ikastola goia zen urte diseinatzen. Pasillo luziak, tristiak, kidetza bat itxeko ez da laguntzen, eta zena pizteko ez da laguntzen honek. Hori bai, zantzarako irakaslientzat erresa da. Itxen dagoelan, ez da oinor pasioendanak eletan daz. Bai, joku hori eztarako oso balizio da. Ikusi hauen planteamentu militar horretatik. Eta gu proposatzen dagoena hau da mutriku, da kale gotikoa, oso gotiko bat bezala ditxuko zogu, volumetria desberdinauko, altura desberdinauko hau oso aberatza da. Hau miatze zena asko pizten da honek. Zaintzarako zaila da. Zaintzailea jaizko
piztu bihotzo seguritate aldia agerrun da zer umiak, ez? Baina guk ikusten ditugun espazioak olakoa dira. Osea, ikusten dagoena da volumetrea joko ondizak, kalien bukaerak ez dira ikusten, ez? Eta esan duzu zer da horra atzekaldian. Eta azkenien konturatu barik, oin ezoiaz kale bukaeraino ikusten zer dauen horra atzekaldian. Ez hau zaintzarako puñeta bada, umiero, semalabia, joaten magatzu baratzea, ja bilurra zara abertzerbait gertatu bijatun, ez? Azkenien esan dagoena, beti da zumiak ez tendentziaz bajo sospecha. Abertzerren bida bien. Eta hori behazko ikasi dut oin umia daukatela laurte danetik, nire txinjatiak ez da. Intimidadera da fanin jetxien. Orden da puertas abiertas, etxe dana. Eta askotan da, bi umiak isili da zenien, peligro. Zerbait da biltzitzen. Badezpada jaikin mira salatik ikusten zetan da biltzin lokela. Ez? Horretxik hau interesanti izaten da guraldetik. Honek, esan gauna, 6 hilabetekin, gutxi mugitzen da, azkenin motrizidadea buruti berazten da jaisten, eta lepua azten da lehengotik egonkortzen, eta gero hankade deskua, baina 1 urte, 2 urte eta 3, hor da esplozioa mugimenduena, interesantia zen olako espazioak itxea. Osea, zen hori guztiz pizteko. Eta, hau da eskola bat, Hansa horrenena, eta hemen da berak zen hori zelan pizten dauen. Komenta dauen dana, irigintzaldetik, berak eskola bat diseinatzerakoen hori kontutan hartutzen dago. Osea, ben ez da ikusten pasio bukaria. Joan imina zaraino ikusteko abertzerbait daue. Miatze zena garatuten duz guztiz. Espazio aldetik osa beratza da. Hori bai, berriz errepikatu. Segurietate aldetik, ero zaintza aldetik hobeto esan da, arazo gixak mute duz. Baina hori izango zen, lankidetza bat itxia irakasleen artien. Irakasle batan egoten badara beste hemen, burua ez dakiz lan landu, baina lanketa lan bat izango zen hori. Eta hori kaleetan hitz egiten bo, hau izango zen plaza. Guk espazio zabalak erekin barruan, holan ikusten dugu. Izan dizela, barruko plaza bat, gu merkatu bat desela, simboloko joikokoak ingleke hemen, denda, etxea, guzti hori dana, aktibidadia bebai, izango zen herri izetako plaza bat desela, plaza bizi bat, ez hila dauen plaza bat, ez dola aktibidade. Gu ikastola barruan lan ikusten dugu. Zer, izango zela plaza bat, aktibidade asko bertan sartzen diela, joku asko emuten dagoena. Eta jolas horrekin danok ikasten gabiltzela. Eta hemen izango zen nire semi eta labia, ez? Hemen daukina da bizenarteko kidetza hori, ja adinen piztuta dokola batek eta zaintza bebai da bila itxen bestia, ez? Zan dabiltzen jolasien eta espazio horri bermatu itxen dago. Ate horrek irekite egotia, honek bermatu itxen dago. Osa, lagurteko adoia bina eta berakin dabilitze egite, zer baditzen, zeinketa bada dabilitzen. Baina, kidetzak ez dauena nahi, momentu danak ez dira berdinak, egunero nik ez da bat egun berdina, eta askotan itxotena da, askotan, bestela esango zuen, hau autistia da. Batzudan itxosela, gaur ez da bat egun honen, eta ez da gura aretxabaletako kale nagusitxi pasau, eta atzekaldeko kaletino ja. Ez da delako gure inorrekin elkartu. Ikastolia be bermatu bidauena da, toki honek. Hau da, dalin kuadro batez, mutsatxe la ventana, base da, nik gurotena da, txoko batek itxea, nire barrua egoteko, baina beti leio batekin irekita ikusteko ikastolan ze gertatzen da. Zau da, ate bat mundura. Eta guzti hori, hau da, Uribarrin, dauen egitura bat, Arimendikoa, guzti hori dana bermatzen dauena da plaza eta espazio hori antolatzen dauen egitura da. Egitura daukona da, importantzia oso handisa erekin baten barruan. Etapa honetan. Eta bestietan bikuste dutenez, por de formación profesional, Rosan Boixekin berak asko erabiltzen dagoela egitura honek espazioa lantzeko. Hemen daukobena da, kale bat, hemen plaza ditugu, kali hemen abil sortzen, kidetza badau, hor atzekaldi ez gertatzen den, bultzatitzen duz joatea araño, gero horretxo ikusiko beste zen batzutarako joko emuten dauen txoko honek, motrizidadia lantzen dut, honek emuten da biena da joko hondiz, espazioa da biena da, bera da biena esaten zelako izango da espazio hori. Eta ezin garena daztu da, barruko espazioa zintzegin eta ahaztia kanpok espazioa. Hau da, Donostiko Trinitate plaza, hain ez tokola ikusi bat ez, asko modifikatuta dau, eta polemike ondisa sortu izan dau, hemen ikusten da plaza publiko bat. Zer dauko, hemen dauko, aktibidade batzu psikomotrizidadia lantzeko, hau esan, bere gara izan bolatoki bat, frontoia, gradak, eskierak igo geitsi, azkenien abina lantzen da, nire gorputza, nahi bot, txoko bat aurkitzu ni bakarrik egoteko, etorri neke hona, baina ikusten da, plaza guztia gertatzen da, edo beste txokoren bat aurkitu neke, plaza publikoetan be hori gertatzen da. Eta orduan, lanketa bat, eraikin bat ingauena izen zan, umezaintzan, Arimendikoa, aldez aurretik izen zan beste proiektu bat naturakin erlazionatuta, lehen hezkuntza
guak gainera ematen dabila almeneko gunean, arizmendikoan, izezala bi konpostore bat, batxirrokoak izabien proiektu bat, eta gu lanbide ziketan gingu zen eraikuntzakoa, baina gauen izen zen gurasoekin elkartuta aste santuko biegunetan, abi konposterua. Osa, material lortu zen, eta, bueno, esati eskerra argazki zesto dela ekarri, zetxe, bueno, salvado las distancias abu dabikin amaitu do itzaldizia, eta distantzia ondo izango zen, ez? Baina hau da, beste lantalde bat, multidisciplinaria gauna. Lanbide ziketatik, lanbide astapenekua beharrizmendikoa lagundu zazku materialaki, eta hemen importantia bebai dana da, material naturalekin jorratu zela landa da, guzti hau. Eta Espainia batik etorri zilan beste lanbide ziketako batzu, eraikin hau itzen. Daukona da estalkixa berdia, hau dau farduekin dauina, lastozko farduekin, eta da materiala umezaintzakuak hortua hor dau, negutek izako material guzti hori gordetzeko etxolia. Hau, izen zan, azkenien nahiko itxugitzen talde multidisciplinar eta lanitxe dek izada beraz gara izada. Azkenien gu gato rama batetik dala arkitekturia, ero diseinatzea, eta asko ikasten da beste batzu jentzun da, beste rama batekoa dela. Azkenien maialen eta biso arkitekto bezala itzekiteko gari, baina askotan igual berrikuntzak ez dakit ditzen dagoen. Etorten bada beste ba, beste irakasle ba, beste pedagogo ba, ero psikiatra ba, azte zantzu da joe, ba. Osta, ba, bai, emuten doztezu jokua gauza nibe fateko ikasten eta urteteko nire rutinatik. Eta apur bat, auzoa kaleakin amaitxuta, ba, pasokoan izango da topagunietara, ero gelak, gazenago etxuta gela bezala ikustia, ez eta txokoak. Eta hemen garatzen dagoen asko izaten da, miatze zena, zaintzeko zena, ies egiteko zena, eta kidetzeko zena. Hau izango zen, ba, topagunia, ez da gidan, umezaintzera, eruri barri, dudan nabilez, topagunia, ba, barkatu. Eta ikusten dagoena da, ba, irakaslia be, bidauela bere momentu instrukzioak ere muteko. Beti ez da izango bida bilela hortizier, baizik eta batzutan, hartaldia be batuen bida, eta bueno, gaurko plana hau da, eta ba, azkenien topagune hori, ero korro momentu hori, be eukibidau bere espazioa, lanerako. Eta behin instrukzioak emunda gero, dako bena da, ba, azkenien, ba, txoko desberdinak, ez, eraikuntzako txokoa, plastika txokoa, irakurketa txokoa, esperimentazio gunea, jola simbolikoaren gunea, eta fangorena banaban ikusten. Hemen esatia da, eraikuntzako txokoa, zenbat eta txiki hauak dienien, bidauina da espazio ondixagoa. Eren motrizidade fina txikina da muruen, bueno, bidauina da pieza ondixagoak. Orden espazio ondixagoa bidauen. Zenbat eta adin aurrera joan, jazten die pieza txikina hauakin lanien. Orduen, espazio txikina bia. Orduen guretzat diseinatzeko hori kontutan hartzekoa da. 5 urteko batek erabiltzen dauen pieza txikiak, ero erabiltzen dauna 2 urteko batek desberdina dira. Horrek ez da nahi esan, 5 urteko batek pieza ondixak ez ditzunik erabiliko. Baina espazio hori diseinatzerako 2 urteko batentza, ero 5 urteko batentza kontutan hartzekoa da. Plastikako txokoa, ba, berdin izango zen, azkenien, ez, lehenengotik folixo hartzen dagoela, baina psikomotrizade fin hori ez dago oso landu eta urten itzen dien marretatik, eta hila urtekin alabia, baina da biena da lortzen ez urteten. Igartzen da urtetik aurrera ja, ba, bida biena da, ba, plastikan be, espazio txikina balantzeko. Horrek ez dagoena nahi esan, ez da binik landuko gero, beste gauza batzu dimentsina ondixetakoa. Baina guretzat gauza horrek importantia diseinatzerako orduen espazioak. Eta, hau da, irakurketa txokoa. Hau guk, ba, deformazio zero, daukabena da leku berezi bat bezala. Irakurketa da azkenien ordintzen dagoena asko burua, ez? Bai, gero simbolikorako, baita ba, plastikarako, gauza askotarako, da horniketa leku bat. Orduen espazioa bidauena da atsegina, lasai egoteko, ipuina kontatzeko, ero adin batetik aurrera, azten dinen erak irakurteko. Guraino, orduen, ondiokan horraino ez garela heldu, baina hor gabiltzela. Eta esperimentazio txokoa. Hau, hemen ikusten danez, hau kanpuen da, zaraiekin eta dabez jolasten, baina honi bezkatzen dauena da, diseinatzerako horren bai, lurraren amaierak, paretaren amaierak, esperimentazio hori, zerrekin itzen dugu, ez da berdina, itxea gauza, lehor batekin, ero ure erabiltzen bozu. Ure erabiltzen bozu, ba, guretza diseinatzea horrekoen, ja, beste material bat jarribiko zan, ero beste elementu batzu jarribiko zien, gauza horreitan. Iturgintzako ba, elementu jarribiko zien,
instalakuntza aldetik beste planteamendu bat eskatzen da bina. Eta txoko simbolikorako. Ikusi goen bezala, hau guraso txokoak, be joko handi zemute du simbolikorako. Esan gau bezala, guraso dauenien, itxen dauena behatoki bezala, baina ez da zenien, hor antzerkisa garatu geike, gauza asko muleke. Eta berriz biltzutzena, janpeietek esaten zauena, ez? Ba, sozializatzeak gure egozentrismo hori ero apur bat jeitxitxosku eta empatiak izartzen gare. Azken simbolikoarekin gabiltzena da, ba, antzerki bat itxerakoan, bakotxa jakin bidau, bat, papel bat nabil antzesten, ba, gurasoarena nabilitzen, amana, aitarena, ja beste baten papera nabilitzen, nabil bestien barrukaldien sartzen. Gero bai da biena itxen da azkenien da txandak errespetatzen. Orduan, antzestokisak oso importantea die txoko simbolikorako, eta motrizidadien be asko laguntzen daue gradak edukitzi da. Eta hau da, boin usturpe ikastolakin gabiltzena, lantzen ez, hau da, eurak egon ginen ja lehenko bilera baten, ba, bertako lantaldiakin, eta hau da, guk espazioa markatu gauen, ba, zelan izango zen, ez, eta eurak inaubien, ba, planteamentua. Holan gainetik ikusitza ez da demuten hor, seigela da zela. Osa, ja da hor apurketia paretena guzti horrena. Ez, hemen da zena bildinia izango zen, 3, 4 eta 5, ba, igual zenbaki izatik apurrik usta, baina ja bai ikusten dela be irakasleen aldetik eta lantaldienetik ja espazioak apurtzearena, pareta horrek entziarena. Be bai interesantia da, eurakin landute eta euretatik ikasitza, baina honi mikroespazio hauek, holan ditzen dut zagoela, ba, gela danetan ez egongo, baina kasu askotan konpartitu ingo die. Eta bertan erabiltzen die materiala, bai baten eta bestien desberdinak izango die. Orden segertatzen da, ni egoten manaz hemen eraikuntzan, eta pieza hondixak erabiltzen bot, eta hemen 3 urtekoak egoten badie, eta hemen 5 urtekoa badie, eta erabiltzen badaue, hemen, beste eraikuntza bat, segertatzen da, hemen 3koak, ba egongo da igual, umeren batero apurra miatze zen hori garatuta okola bezala, jo, ba gaur, gogoa dokat ikustia bestaldien ze garatzen da, eraikuntzaldetik. Tiki, etorkuna paretak ez da, zati irekia die, jo, interesantia da. Eta azkenien da bina da, kidetza bat bezortzen. Miatzen zen, apiztuin jatzo, etorri donaino, kidetza batin jau, ikusti dauzen material jorratzen da bien, eta gero be, esploradore lanak inoztien, informazio mungo otzo bere laguntzu behi. Baten egoten bada, miatzen zena daukona, furtxo bat igual, ba, gutxio garatuta, eta bilur gehiago emutotzela, mendik urtetia, aseria dalako. Ba, joen, laguntzu etorri da, konfiantzia dauka berakin, eta bitu, esan duztamen daukiela material bat oso nadala. Bazkenien, igual bisak eskutiko batutero, urrogoko guni etortzen dikusten aberse gertatzen da hor. Osa, horretxik, importantia da, espazio aldetik paretak, edo paretekin, ba, jokatzi eta ez beti zapairaino egotia. Ez doko lazetan izan behar tabikiak ez egotia. Baizik eta tabikiakin gauzara asko ilekia. Eta betiko bilurra izaten da identidadia. Jo, baina galdingo da, humedana, desagertu goja, eta identidadia ez da galtzen horrekin. Irigintzan, mendixak zeruraino ez da egoten. Eta lata bedoko bakotxa bere herriaren identidadia. Auzuetan be, bueno, herrizetan be, eraikinak ez da egoten zeruraino eta ez da mugatzen auzua. Ez? Baina bakotxadoko bere auzoaren identitatea edo bere kalearen identitatea. Espazioa berez ez datzula mugo. Ez dago lazera izan behar leku bat itxize identitate hori garatzeko. Espazio zabaletan be garatu aldekela. Eta hau da Pasaiako argazki bat. Hemen da herri asko, Pasaia, Doribane, Pasai San Juan, Lezo, Orereta, eta guzti horrek bizualki bata beste ikusten dien. Eta bakotxadoko bere herriaren identitatea. Ez esan bati, amengo bati, lezokua dela, zetxe berak esan gotu ez nina, Pasai Donibanekoa edo Pasai San Juanekoa. Eta hemen ez do pareta bat hori dei, mosten dozkuna. Horretxik hori be, horren bilurra be apur baten din bidala. Eta gero da, aipatu dagoena, 3D egiturak, badia azkenien zen asko lantzen dagoen elementuak. Miatzeko zena, ies egiteko zena, ero beldurra, kidetzeko zena, erasotzeko zena, hierarkiazia eta sesurako zena. Ez, hau da, lehenengo urtien, Rafaelekin, bera hor buru belarri beti biltzen dela, zulodun paretarekin, azkenien lo de objeto de permanencia, ero gorde-gordeka, ja mutiko txoa da, ero neskatilia, gorde-otzo zaunien objetua, bera daki ondekan hor jarraitzen dagoela, ez? Eskutuko ero gorde-gordeka ibiltzeko jokua.
Eta gero bebai izalikena da, igual apur bat, kidetzako zen ez dauna bate garatu, bigarren urtienero, beukitxia elementu bat, purka beldur hori joateko, zulortatik urteteko espazio publikora. Eta hori arkitektura da bideratzen bo, hori asko gertatzen da monasteri zuena, klausurako adienien. Eukitzen da belako zelosia bat, guzti zeura jestotaz ikuste, baina eurakin daukotzuna da, azkenien bizualki harreman bat. Eta horren ideia behartuta dauko bela da, zelan erabiltzen dien monasteri zuetan eta kidetzako harreman horreik. Espazioaki. Gero da asko erabilidan elementu bat, hau da Uribarrin, Arinmendikoa, Zuhaitzana, eta hau Jurgikin eta Rafalekin eta hitz egin da, azkenien ez da primatien zenba daukobena, baina eta hori arkitekturan gertatu da. Daukobela da joeria beti alturia okupatzia. Ez da gizaitxu, baina beti mendira faten garen, menditon torre gaino. Da, barroen dagoen, era Zuhaitz goraino, ero bebai arkitekturan berdina gertatu da. Espekulazioak aparte da, raskazioak itxia, hemen dagoen bezala, ez? Iberdrolakoa. Botere erakusteko, baina horretaz aparte be, joera hundixe egoten dena da hori. Eta da zenbat, primatetetik ez den datorren dela, altuerako okupatzia. Eta horrekin lotzen dauna da motrizidadia landu. Miatzeko zen hori piztu. Eta ja hemen jerarkiarekin jarraitzen bo, goizen jartzen bo, el objeto deseado dana, baina azkenin motivazio doblia doko. Badan eristintua de primate gore goteko, eta beste badaukaten gogoko objektu hori, horre joateko, ja erronka bana sortzen, hor, bi aldetatik. Eta hori askotan egoten dena da ipuinetan, ez? Ero gaztelu batera joaten garen, ez? La torre de homenaje, erregian goizen egoten zela, el objeto de zela, printzesia, erreto bada gore igotia, psikomotrizia aldetik, ero motrizia aldetik, eta beste bat izango zen, dauen objetori hartzia. Eta hemen bebai apur bat motrizia hori lantzeko saiatzen garena da, itxen ditzugunien egiturak eta batzuk izatia esfortzu asko eskatzen dobena. Horrekin lortzen doben izaten da, apur bat, erasotze zen hori intensidadez jiztia. Ez asko da intxosu, desfogo deixie da, vamos. Eta hau ondo etorten da, batez be, ikusitza, 4 eta 5 urtietan, jara azten dienien pixka bat, horre kulturalizazio horrekin, igual sortu lekena da apur bat, frustrazio ez da izan ditzu, ez? Daukotzula horra amorru bat, intensidade da, lekuren bat guzti hori dena botateko. Eta hau izango zen, egitura bat, Uribarrikoa dana, emuten daun hau sexurako zena ero lantzeko, txoko iluntxo bat, ero beti begibiztatik galdu irakasleen aldetik, bestela beti komunetan ero leku horako batzutan garatzen dela, ez? Eta hau da, gudokomen diseinatutako egitura bat, hau da Marieta Jose ikastetxerako, Zumaian, eta hemen ikusten dauena da, zelan ja lantzen garen, aipatu dauena, oinarteko elementu dana. Ja ez da kale lineal bat, kalia jazten da zeharkaldizak itxen, miatze prozesuari lortzeko, azpikaldien joku simbolikorako aukerak emuten da, hau gurasotxoko izango zen, amendoko bebai apego hori, atxikitze zen hori jisteko arrainontziak, eta gorigotik garen amendoko da irakurketa gunea. Eta, argazki zedan gero ikusiko, 3 urtekoak, goiko sola iruendaz, esan duen bezala, gori goteko joeria daukoen bezala, eskilara arrun batetik igo barik, itxen dobina da egituratik igo, hemen rokodromoak eta jarritza, eta goiko bizora bertatik igo. Hemen doko atzekaldetik begira, hau da irakurketa txokoa, hau da psikomotrizia dantzeko, eta mentik igoten dana. Eta importantiena da, eta bezin garen ahaztu, hau da erronka. Osea, ez da berdina, urte berdineko biume, bat urtarrilekoa izen, edo beste abendukoa izen. Ni abendukoarekin oinarritzen banaz, erronkak jartzerakoan urtarrilekoa aspertengo da. Eta urtarrilekoen arabera jartzen bote erronkak, abendukua frustra bengo da, ez talako heltzen. Orden beti horreka bat egon bida hortik. Eta aukeria behemuten dauena da, elementu honetan, aipagarri zeuki bidana da, elementu guzti honi de motrizia lantzekoa aldakorrak izan bideela. Alik eta aldakorrenak izan. Zirkuitua, ez da gitxiroia betien behinero aldatu izatea. Beti ezibiltzeko zirkuito horrein azkenin umia aspertitzen da. Jarremos dezu beti goza berdina, bazkaltzeko beti arroz egoten bada, azkenin aspertitzen az guzti hori jaten, ez? Hemen berdina ez datzen da. Motrizia aldetik beha beratza izan bidela. Eta hau da, leku askotan aurkitzu garena da, psikometrizeko gunea, ez? Kulturier eredu hori, lantzeko. 4 eta 5 ja separatzen azten da motrizia eta psikologiko aldekua, eta
hor itxia ariketa horrek gune bat eskatzen dagoena. Gertatzen dena betikoa gune honik ezinela izen ikastola baten ez dela berriro esan Abu Dhabikoa 28.000 metro karratu egona, izan bidiela da espazio guzti honi dana guretzat erronkia da multifuntzionalak. Osea, ez da nina berabiltzen, beste joko bat euki dagoenek. Zetxenik ezin joton hartu, bai ekonomikoki, bai beste baldintza batzu etxerik, erekin gauza bakotxetarako espazio bat eukitxea. Gero honek apur bat horrelatxo fangona, ez dakit denporaldetik izan da bien. Ez, ingobera da, honi die ritmo biologikoak, oso importantia di eta bukaeran ikusiko zehaitxik, jangela eta ofiza, jateaz aparte, esperimentaziorako aukere mun bidauela, hor joko asko emuten dauela umien aldetik. Lasaigunea ero zehazkak, ikuste dauena da, adin batzutan ja, irutik aurrera batzuk siestia ja ez da behitzen, baina beste batzuk initzen da, orduen egokitu inbida espazio hori, ero gela hori, siestak itxeko, eta orduen biltegi bat jarribiko dian baka guzti honik erretiretako. Ez eta aldatzailea, bera komentatu denez, eta hemen ez benaz luzatuko, komun batzuk bentze aproposak itxia. Hemen dauko ben zailtasuna da, ikasliak berak bere iritsiz ez da eskola muten. Osa, dia adin batzuk ondio lantzeko apurra berezitxua. Eta hau da, daukoen beste elementu bat identifikauta, karroentzak gunea. Hau da el kaos. Eta ikastolia hemen azten da. Umiakin karroak izoia zela. Hau da, gutxien pentsauta lekua, espazio gixen hartzen dagoena, eta gutxien aprobetsatzen dana. Zatxik esan, ez da izen bat euro gazto biozula, holako lokal baten, egon bidala egun osua karruekin beteta, inolako funtzio bari. Eta hau da, zailtasun hondi bat topa izan garena, karruekin. Eta beste bat, kontxik dena. Hori bi espazioak izan den dire, hemen daukau lan batin ja, metrokarratuen arabera, bakotxa zenba balizo dauen, egokitu da, Eusko Jaurlaritzak eskatzen dauena lege aldetik, hori beste burruka bat izaten dela, horbe badoko behin lain ja, olako azterketa bat, edo ez du jarri zenbak isa dielako eta zenbak isak itzaldizetan asko zatar gelditzen dela, ez? Eta hau da dokoen organigramien ja, konfiantza, bedogearen konfiantza hontan, zelakua izango zen, ikastola eredu hori. Ez hau den bezala, hau da, ikerketa lan bat ostien, eta ez da lan baitzu jarraitzu itxen dagoela. Baina honik izango ziren, mendokotzu, kolore bakotxa zen nahi dauen esan, baina da, espazio bakotxa, zeroko topagune elkargunea, bat, bi urtekoak, 3, 4, eta 5, tamainua da, azalerak eskatzen dauen arabera, 3 taldetan daz banatuta, bonik, hemen da, segurtasun eskatzen dauen adinak, 2 eta 3 da bizitza, hemen motrizidadea, satope da biltzumia, eta 4 eta 5 ja da, bazten dienien aurre kultura esazina horrekin. Orduen ibilbidea izango zen, sartzen gare, hemen barruen karroguni izango zen, kontsignak eta gurasotxokoa. Eta gurasotxokoak eukiko zen izango zen, imaginariuna, gero lasaigune bat. Eta beti gurasoentzat, komuntxo batekin. Barkatu komuna da. Eta amendik beti izango na, amendik ikusi biko ben izango zen, beste eremu danetan segertatzen zen. Apego gizen eskatzen dagoena, txikimenduk egiten izan da, bat, 2, eta ja 3 norrazten dira pura gizau soldetan. Gero 0, eskatzen dagoena azkenien da, lasaigunea zehazkak, komunak aldatzaileak eta izango zienak, eta eukiko gona izango zen bai, ofiz bat. Jana isa prestateko. Eta guztiak, sozializazio hori eukitzeko barrukaldien egongo zen, honek kaliak izango ziren, harreman zeldo bat eta izango zen barruko plaza. Eta kanpoen da zen, bolatxo borobil hori guzti horrek izango ziren, kanpoarekiko egongo zen harremana, kanpoko agora. Hau da gudokoen organigramia landuta. Eta esango zen, teorizio oso ondo, eta hori ze gauzatu daue. Jarri dauen proiektua izen da, azken aldi zen hori obretan gabiltz, amaitxute ez dau, eta hau da Zumaiako Marieta Jose ikastetxiana. Hau da kapillia zana, Peña Gantxegi arkiteo famatuak inakua, eta hau zen monjen kapillia, hau da sakristizia, eta hemen izan ampliazioa bere gaixa 0 eta 1 gurerako. Hemen ikustazioa kolorien arabera, sarreri hau da, hemen daz kontxina, guraso txokoa, hau da kalea, ez dugu zuzenen joan izan apurtuta fandizela kalea, enparantza, hemen dagoena da, azpikaldien, pareta zuloduna, motrizidadia lantzeko gunea, eta honik izango ziren, lehen ditzen bezala gelak eta gaur egun ditzen dituguna topagunia.
eta komuna. Imaginariun, sarrera, kontxinak, imaginariun, aldagelak, eta atzekaldekola 0 eta segurtasun gixen, ero babes gixen eskatzen da bena. Eta bakotxa doko, marrazki batzukin zen bakotxa adierazitza. Eta bizango zen goiko aldia. Eta beti saiatzen garen da esan duena. Motrizidade hori lantzerakoin zirkuito batin ikastola barruen. Bi eta hirukoak izan bat, 4 eta 5 ez dut esaten ez da bien ikingo. Baina horre ja, eukitzen duena apurua gixau izaten da ja, instrukzio gixau ez. Baina da zirkuito bat antolatzea. Gune hau da 2 eta 3 urteetarako. Orduan, sartzen dienien, doko bena da, hemen, egitura bat gori goten dela, pasarela batekin, pasedan diela, goiko pisura, jisteko aukeria daukela beste egitura batetik, eta ostera planta bajara jisten die. Ero hau da, hemen daukoen eskilara bat, gaur egun dauena, itorten diona, hau da euren gelak, ero daukena da beste gune bat jisteko berutza. Eta zirkuitu hori esan duena, 3 hilabetien behinero aldatzi izango zen, interesgarria, umia, ez da izan aspertu urte oso bat. Hau da sexinua, eta gu daukoen sensibilizazioa, bai, ni berrikuntzako masterra daukatelako ina, eta sensibilizazioa bat haitxik, da naturalareko erlazioa. Eta hemen irudikatu nahi izan duena da, ikastola hau baso bat izatea. Osea, eta material naturalekin aliketa gizien. Orduen sartzerako eramendokoena da, plazia, kalia, eta hau izango zen baso bat, eta hirukoak egongo ziren baso horren zuaitzen gainean. Horian lortu nahi izan duena, beste goza da, segertatuko, metodo ikastolia barrutik. Osea, sarreri hau izango zen, sartzen garea hemendik, eta, sarreria hemen izango zen, 0 eta 1 horratzek aldin gelditzen dira, eta hau hemen behien daz 2 urtekoak eta goizien daz 3koak. Orduen dako bena hemen da, estruktura bat igoten dana, zuaitzetatik igoko zinen bezala goiko pisuraino. Eta goizien dako bena da, irudikatu da, asmo hori da, zuaitzetako adarretan egongo izan bezala gela hori. Beti harremana eukitxia naturarekin. Eta horretaz aparte, alik eta gixen erabiltzean material naturala. Hori ez dutela aipatu, baina material naturala be konfiantzia muten da. Gu milaka urteetan asko erabili izan dugu egurra, buztina, material batzu die, milaka urteetan erabili izan dituguna. Eta horri guztau eroz guztau, gure barneko kultura horretan, o genetika horretan, sartuta dago. Orduan, asko laguntzen da konfiantza hori bermatzeko zen material erabiltzen ditugu. Ez da berdina, ikastola bat eroriten bo, eta ospitxan, kutsu bat eukitzen bada horrek apurua atzeruzken mute gotu. Rosa Mosek guztabaten apurua ditzakitea, baina guzga ikusten dagoena da, materialekin be asko jokatu geikena da, konfiantzia emuterakuan, bertan, dabiltzen entzat. Hau izango zen, komento dauenak, idetza momentu hortan espadaukat, da, txoko bat, paret perforada, baina beti leio batzukin kanpoalder ikusteko. Hau izango zen, zati hau. Hemen goizen dauena. Hemen dauen umia espadauna jauki inolako harremani bere laguntxuekin, hemen sartzen da bere buruakin bat dau, baina ez daugaltzen momentu bat bezien ikastolakin harremana. Hemen daukona leio batzu, ikusten dauela plaza hontan segertatzetan, eta zein da bien sartzen enakin hortara. Hau izango zen egituria, zuetza bezala, hemen daz 2 urtekoak, hau da gaur egun dauen eraikina. Eta hemen behien egon zen joku simbolikoa, guraso txokoa, azkenien arrainontzia, eskietatik egoten gare, hemen lasaitasunien guraso txokoakin harremanekin dau irakurketa gunea, guraso baten nahi bau bere semiakin igo eta irakurketa egin. Eta hemen jarraitzen bo, hemen doko bena da motrizidade gunea. Izango zen, mendi bat igoti, erosuetz bat igotia bezala, hemen digora, saltetxeko aukere emuten dau, eta gero da pasare lontatik sartuko ginean goiko solairua. Eta hau da goiko solairua. Hemen dik etorreko bitzen, pasareli hau da, eta ja konexioa doko 3 urtetakoakin. Hemen faldako zan ja txirristia jartia, jaizten dela berutza txirristan. Ez hau izango zen 3koa. Eta hemen argazko ondan ikusteren, baina hemen dauena da grada batzuk, begunen baten instrukzioa nahi badauen mun, ero gurasoentza gure txarlaren bat, ero zerbait emun, formazioaren bat emun, aukere emute doala. Zetxi, gu oso... Zer denporaz txartu nahi edo. Gu oso partidarioa gare gradak eta joka erabiltzia. Azken nire ezagutean, motrizidade lantzen du miakin, behatokik lanak itzen da, joko asko emuten da. Tondok izan emuten da, baina grada hone joko asko emuten da, gozo horretarako. Eta ja, amaitzeko apur bat da, nire formazioena, biharriko entzaldetik, eta gero, espezialistia bebainaz, eraikinen osasuna neurtzen. Eta, hemen jarri goten argazki bada, 20. mende hasieran, egon ziren 2 izurrite handi, lehenengo gerra mundiatela baino hildako gehiago egon zela, bada Espainiako gripeola, la gripe espainola deitzen zen, eta bestia tifusa. Eta Maria Montessori, bere pedagogian bebai, bera medikia zala, garrantzi handi zen muti ezotzon,
aur eskoletako osasunai, aire kalitateai. Eta erabiltzen ziren materialak eta dana. Eta hau da, Paris aldamenien zure zen dauen ikastola bat, ez? No, deitzen zila honi, deitzen jatzien las escuelas higienistas, gara hortan egon zan arazoa etxi. Ba, ikusten aire kalitate hori bermatzeko eta inguruakin edo naturarekin harreman eukitzeko, bai pedagogia horrekin, ba, zelan tabiketan zabaltzi zen, eta naturiakin doka harremana, eta aire kalitatea be asko hobetzen da. Ez gaitxe zen astu bier, ba, eraikinetan, gaur egungo gizartiak, egunaren bieren itzen ditugula. Eren bada gure txien, eta beste bat umiak itzen dagoena da, besteren bat ikastolan, eta gugu lanien. Osa, eraikin barruetan eguneko bieren itzen ditugu. Ba, masi jorden guru pasauta. Orduan, eraikin horrek daukon osasun alditeko kalitatea oso importantia da. Eta gehien bat aurrezkuntza. Aurrezkuntzan umiak lo itzen da. Eta gu lo egiten dugunean, gure gorputzaren pila kargatu itzen ditugu. Osa, eta hori prozesu oso importantia da, gero egunean zihar, azkenien, gure defentzak erne egoteko. Eta hau da, nestez etapa oso importantia, aurrezkuntzako da. Hau mende jarri argazki mediko bat, eraikin nahi, berzelako osasuna dokon ikusten. Osa, 1982 urtean, munduko osasunun erakundeak, ja esan zauen, eraikinak geixotu itzen gaitzuela. Osa, eta hori demostratu, eraikinak gaixotu itzen dozku. Gaixotasunen 130 inguru girua sortutakoa da. Orduen, bieren itzen baditzu, eraikin baten barruan, azkenien eraikin horrebe geixotu itzen dozkula. Eta hori importantia da, eta hori kontutan hartzen ditugula. Eta, bueno, proba pasoko, airearen kalitatea garrantzi ditua da, intoxikatzeko modu azkarren nadalako. Eta Maria Montessorik hori argizako mediku bezala. Hori importantia da, ze kalitate airearen adoko ikastoleta. Beste bada, katamiuk ibiltzera zerakoan, ze material nabien erabiltzen lurrien, edo ze haut daukaten, bizigare mundu kimiko baten, eta bai, margotzerakoen ze margo erabiltzaten. Azkenien azareti toksikoa sartu ilekienako. Eta azkenien da irenztea. Hemen jarri dau jaten, baina 0 bat eta urterako umiak dokina da, oitxura hondisa, dana gore eramatia. Eta nik ero baten bot, elementu plastiko askua, plastiko bat nahiko toksiko izalekera, eta ume bat egoten baden parin nola, garrantzia hondisa doko horrek. Eta hori izango zen apurua, aurreskola bat ikusitza, ditugun elementua kontuten hartzerakoan. Da azkenien gu, jasterakoan bezala. Arkitekturan deitzen duena da, 3. azala. Lerena izaten da guria, 2. da jasten duen erropak, eta 3. da eraikina. Eraikinetako 2 zentimetro horrik lodierakoa garrantzia hondisa doko. Marguak, ze bombilla motera biltzen duten, ze alfombra daukaten, ze altzari daukaten, gauza guzti horri dutan bere garrantzia duke osasunaren alde. Eta esaldi honekin edo tamaitzu, ja gizionaz luzatuko. Da Frank Wright, Ameriketako arkitekto handi bat, eta berak esaten zauna, ez? La arquitectura es vida, o por lo menos es la vida misma tomando forma, y por lo tanto es el documento más sincero de la vida tal como fue vivida siempre. Eta jarrioten argazki xau da, Lazkauko basuleta, noindela 1000 urte gizak-izakin zitxun marrazki batzu. Bere gara izan, eurakin zeben esan kobasulo apur bat atondu atxegin nahi, eurak bizializateko bertan, baina gaur egun, 1000 urte pasau ondoren, da testigantza bat ikusteko eurak zelan bizizia. Eta apur bat ondorioa da, gabiltzela pedagogia bat oso aurrerakoia planteatzen, baina deformazioz ikuste dola kasu askotan da, daukoen arkitekturer eskolak diela ondiokan 20. mendekuak. Ekizan mugimendu ondisa da biela, baina hori da gure hausnarketiera ondorioa hartu dauna. Eta horrekin eskerrik asko.